Jon Antza, jaik ezin musikal saioaren izan. Saldu pixka bat, noa ditzen zinean saioetan, eta... Ba hori, deitu zigun koroko zuzendariak, ba, la, eskatu ziotela korotikan, nola, ba, zekiten mutilak eta bagen biltzala, eta ba, ber, ez hau zuzun mutilen bat, hau txaldatuta eta ze hori izan behar zutena. Zer, orkestu zian gehienak bendikan zian, ba, hori, amalau amabost urteko orkestu ziala, baina hau txaldatuta gutxi. Eta hor dugu, hori animatze ginen, eta hori korotikan lau ginen, eta kantatzeko proba bit pasa genuen. Eta gero hortikan ja patinatzekoa, eta ni beti gani guztu izan zaiten, ba, zait, nahiko ondo moldatu nintzen, eta hartu ninduten. Betienik ibilitzea patinajetan eta? Txikitatik gani ibilin nintzen, lineako patinetan, bera hori sei urten ditu netik gani hola, ba, lehenengo patinako parezu zizkiaten, eta hor, ba, kaletik anta hori, beti, hanik, eta gero batxuri urdin anta hola, ba, gutxio. Osa, ibili izan ez, hori ikastolak egon jun, eta gero ez dela gorte etetzetan edo gutxi gotan. Eta, zein korran zaude sartuta? Ba, ni nago bit korretan, bueno, biak jarraia dira, eta hasi nintzen joan den urtean, pasaia gazten, eta oin ja pasen ez ere pasaia beso atzera. Azaldu pixka bat zertan datza saio hori? Ba, hori, aukera behin lauak hautatu gintuztenean, ba, grabatu zituzten, ba, guk hau txekoen saioak eta hori Donostiko Musika Eskolan, eta gero, ensaiatu genituen abestiak izan zian, bikote bakoitzak abesti bat euskeraz, eta bat inglesez. Eta nahi tokatu zaiten ere akin abestea Startup Something New. Eta hori euskerara tuntzituzten abestiak, eta ginen hori lantzen. Eta gero ja, behin grabazio ingen unean ja hotxaren eta hori ba, patinatzeko saioak ingen dituen, hori koreografio bat landu, eta ondo garrin eratzea eta hori. Eta, nolako esperientzia izan da? Oso, no. Osea, errepikatzeko moduka. Hori, hasieran zaila oitutzea, hola, kamaran aurrean egotea eta dena, osea, berria da, zezu, kanpotik anik ustezuna eta benetan nola grabatzen eta hori ez dakaz erikusteko gauzak pilotetan imardia eta hori. Baina, bueno, ja behin nola, konfiantza gehiago hartu eta hola, saileago gonda ezakit. Gustora. Unbeta. Eta, saioa historia bat jarraitzen du edo pixka bat egingo zenuke laburpena? Ez, ba hori, hasieran izan zen, castingak eta hala grabatu zituzten, aurkeztu zen jende guztiarekin, uste diru hogeita hamar pertsona dela izan ziala, eta gero, intzuten bigarren castinga hori eta izotz jauregian eta hori, eta gero ja behin lauak hartu gintuztenean, raperez da, pelikula, High School Musicaleko pelikulatik hartu zian hiru abesti horiek, amerikarrak, patinatzei amerikarrak honean zetuzela proetxatuz, ba, beraiekin patinatu alizateko, bat telebistarako saio bat ditako. Eta orduan hori baino lehenago intzizki duten grabatu saioak da hori, eta gero hori beraikin grabatu, baino zuzeneko eman aldirektuala ez dugu eki, zan da dena telebistako gauza. Zure bizitza zerbaiten aldatu da? Ba, hori leheno, oza, lagunekin eta hori beti bezala, oza, behientzako berdin jana izan dikant, eta nik bai ustetena izela datu. Bakarrik hori kaletikan eta hola junda, ba, ba hola jendea, igual, ja, konturatzen zera, pues, behira gelitza izula, igual, ume txikia gehiago baita ere, ba, telebistan ikusi zaituztelako, eta jo, eta lehen agoite zen ditu gozan ikadiz pinturako klasetan eta hori eta dena galezka, eta zu atera zina, eta zaitu zaita. Dakit, bai, hori, jendeak ezagutzen zaitula, eta hori matzeta, ba, pixkat, lutxatu da. Eta hildo horretatik pentsatzen jarraitzea zure karrera edo? Honik horrengoz pentsatzen gehiago ikasketekin bukatzea, eta gero baita ere arkitektura gustatuko litzeak esartzea. Hain guen aukerak ematea izkizute, beti ba, hola, telebistan zer egiteko edo, la, beti haukaztu hasi erau, eta hori, ez da deskartatzen ez dara, da dena, segun nola atatzen da. Pues posten naiz, Jon, sorte hon, eta... Eskerrik asko. Eso, ikusiko gara.